Kaixo guztioi, bueno, hasiko gara logaritmoak lantzen bideo bilduma batzuekin. Bueno, hasteko logaritmoekin, lehenengo aldiz agertuko zaizue, hau ezberdin iruditzen zaizuena, log idatzita dagoena, hemen azpian zenbakitxo bat, eta parentesien artean beste zerbait. Hemen azpian agertzen denari, oinarria deituko diogu, eta parentesi artean agertzen denari, argumentua. Batzuetan izan daiteke parentesiak ez agertzea, ez badin ditugu idazten, onartzen dugu ulertzen dela argumentua dela. Ni lehenengoko bideoetan beti jarriko ditut parentesiak argi gera dadin zer den argumentua eta zer ez, baina igual aurrera guazen inean parentesiak kentzen hasiko naiz. Eta oinarria beti jarri behar da, baina aurrerako bideoetan ikusiko du batzuetan ez baldin bada agertzen beste zerbait onartzen dela, bale? Baina printzipioz gu jarriko dugu beti. Bideo honetan ikusiko dugu kasurik errezena eta ikusiko dugu zeintzu diren erabili behar ditugu lehenengo bi propietateak. Hemen dauzkagu logaritmoaren bi probetate. Jarri dizkit zenbakiak, bueno, gero ahi buruz hitz egiterakoan zenbakiekin bakarrik adirazteko, baina esaten bat dimozue logaritmoaren nago probetatea inorretu jakin guagotenik, bale? Dira arau bezalako batzuk, esan edu. Bale, txartu esanatuko du, baina logaritmo joko bat bezalako da, eta arau batzu daude, eta arauak errespetatuz, ariketak batziz joan barko gara. Zein da lehenengo araua? Oinarrian eta argumentuan gauza berdina agertzen bada, zuzenean bat balio duela. Bale, bigarren araua. Oinarrian eta argumentuak ez dira berdinak, eo zein zenbaki, bale, baina argumentuen ikusten dugu daukagula zenbaki bat, berbeste zenbaki bat, orduan aukera daukagu hemen dagoen argumentutik kentzeko, eta argumentutik gauza kentzea oso ona da, bale, beraz, hau sekulako aurrera pausua da, eta ikusiko dugu zelan erabiliko dugun. Momentuz, egon zarete hor flipatzen, ez duzu eulertuko zer esan nahi duen gauza bakoitza, baina bi arauek erabiltzen ebatziko ditugu gure lehenengo bi logaritmoak. Oso ondo, guri ematen digute urrengo logaritmoa. Logaritmoa bi oinarri bat dauka, oza, oinarrian bi bat daukana eta argumentuan lau. Bale, jolasa urrengoa da. Ni hemen daukat pi eta hemen lau. Bagure helburua izango da. Oinarrian eta argumentuan zenbaki berdina izatea. Edo, ez bagara kapasak hemen bi bat izateko, balio zaigu izatea. Bi ber, ez daki zer zenbaki, bale? Orduan hori da beti begiratu behar duguna. Zergaitik, bi bat daukagunean hemen eta hemen, ja hau aplika dezakegulako. Orduan, lau idatzi dezakegu bi ber zerbait bezala? Bai, guk egin dezakeguna da hurrengoa jartzea. Logaritmo bi, eta parentesien artean jartzen dugu, bi ber bi. Ados. Eta esaten duzu, jo, baina niri hau esaitu okurrituko, beti egin behar da berdina. Osa, alburua da beti hau bihurtzea, oinarri hau ber beste zenbaki bat. Kasunetan oso erraza jarri dugu lau delako bi berbi, ez da? Bale. Orain aplikatuko dugu gure bigarren araua. Zeran aplikatuko dugu? Egiten dugu, hau. Hemen, jartzen dugu bi bat, zergaitik aplikatuko dugu lako, zergaitik. Zingo dugu. Bigarren arauan, hemen goian zegoen zenbakiat berretzaia hain zuzen ere jarriko dut gorriz identifikatzeko, hau gorriz dagoena, egingo duguna izango da kanporatera. Hemen bezala. Eta geratuko zego horrela. Bi, bider, logaritmo, bi, eta ia ez dugu bi berbi jarri behar, zergaitik bi hau kanporatera dugulako, jarriko dut gorriz baitare, argi izateko egin duguna izan dela, bi hau kanporatera eta hemen kanpoan geratzen zaigu. Beste bi gauzak berdin-berdin geratzen dira. Baina zer da lortu duguna? Bale, azkarra zareten ikusi duzue. Lortu dugu orain oinarrian eta argumentuan gauza berdina izatea. Eta gauza berdina daukagunez, bai, gauza berdina daukagunez, ia zuzenean aplikatu dezakegu gure lehenengo araua. Zer egin da lehenengo araua hori? Babitu, hemen oinarrian eta argumentuan gauza berdina daukagu, honek balio du, bat, berriazten badugu, jartzen dugu bi bider, eta orain ja, bat jartzen dugu bakarrik, zerbaitik ja, hau, lortugulako oinarrian eta argumentuan berdina izatea, eta bat balio du, bi bider bat, emaitza, bi, eta badaukagu ja, ebatzita gure lehenengo logaritmoa. Logaritmoa oinarri bi daukan eta argumentua lau, balio du, bi. Orain, egingo dugu, gauza berdinak aplikatzen, bat, pizkatxo bat zailagoa dena. Hau da daukaguna, saiatu zaitezkete zuek egiten, paratu bideo eta saiatu zuek egiten, eta nugu gutxinaka egut. Ikusiko dugunez, prozesua oso antzerakoa izango da. Bale, nire helburua izango da, oinarrian eta argumentuan, zenbaki berdina izatea. Iru eta hogeita zazpi ez dira berdina. Baina niko hogeita zazpi, bihurtu dezaket, iru ber ez daki zer bezalako batean. Eta metzaten baduzue, hogeita zazpi hain zuzen izango da, iru ber iru, ez da? Iru bider iru beder iru. Bider iru izango da bederatzi, eta bederatzi bider iru izango da, hogeita zazpi. Beraz, badakigu, bai? Badakigu, hau berrela idatzi dezakegula. Logaritmo
oinarrian iru eta argumentuan iru ber iru. Orain, lortu dugu izatea zerbait berretzaile bezala aplikatu behar duguna, bai, izango da, gure bigarren propietatea. Bigarren propietatea erabiliz, egiten duguna izango da, hau kanporatera, eta geratzen zaigu, iru, baratu jarriko dut, bai, iru bider logaritmo. Iru eta, a ber, kasualitate esatea zaigu hemen zenbaki hau eta berdin izatea, baina ez dira berdinak izan behar, eh? Hau eta hau berdinak izatea garrantzitsua da, eta azkenean da gure helburua, ezta? Bale, orduan egin duguna, berriz ere kolore gorriz marraztuko ditut, bale? Hau izan da, emetik, atera duguna, bale? Eta orain berriz ere lortu dugu, oinarrian eta argumentuan gauza berdina izatea. Eta lortu dugun, nola lortu dugun, hau balio du bat. Errepikatzen dugu, hemen daukagu, iru. Bale? Iru hau emetik dator, iru, bider, bat, berdin, iru. Eta batzi dugu, gure bigarren, perkatu, gure bigarren logaritmoa batzi dugu. Urrengo bideotan ikusiko dugu, ba bueno, hemen agertzen direnean gauzak, pizkatzu bat gehiago, komplikatzen direnean.